Kaixo arratsaldeon, eskerrik asko ona heroikoki etortzeagatik eta eskerrik asko eskerrak eman behar dizkiot zikloaren programatzaileei, zikloaren berari eta Koldo Mitxelena kulturguneari, non nik neure Iruña zentrismoarekin uste nuen gertatu behar zela guzti hau. Beraz, ni neure erruagatik nago guztita, atzo bikotekideak esan zean, baina Koldo Mitxelena obretan dago, ez? Esan geratu gara, beraz. Eta nire erruz dago, zira ere guztita, hangeratu garelako. Katalan bat eta iruindar bat hemen. Hori da. Donostira etortzean egin dugu aldeanoaren, ez? Badago, ez duen horrelasi behar baino. Ez dakit ikusi duzuen Ninoska izeneko pelikula zoragarri bat, Lubizena. Eta hor, hiru Sobiet Batasunetik Parisera joan diren hiru gizon daude zain tren geltokian hasieran Tordadelan Ninoska izeneko komisario politiko bat Moskutik, ez da? Oso emakume horrela zurruna eta esaten diote, eta haiek oso urduri daude, ze Parisen egon diren bitartean, ibili dira la vida alegre egiten, ez? Eta ez bat ere sovietikoa zen bizimodu bat. Eta orduan Ninoska datorrenean hain daude urduri esaten diote, ¿qué tal van las purgas, ez? Zerbait galdetzearren. Eta orduan Ninoskak esaten du, muy bien, quedarán menos rusos, pero serán mejores, ez? Orduan, gaur da pizka bat, zabeten euskaldunoi, gutxi behar bat, baina hobeak, ez? Beraz, behin hori Lubizena esan da, eskerrak eman nahi eta eskerrak eman ondoren guzti hemen egoteagatik, esan behar nuen hemen egoteak oso posti nengoela hemen egotearekin eta oso posti nago eta oso privilegiatua sentitzen naiz zikloan parte hartzeagatik eta bereziki zira duela 36 minutu ezagutzen dut eta 36 minutu horietatik pasatu ditugu 32 terdi oraintxera arte Euripean mundu honetako tormenta guztiak iraganik etorri gara Azularren hitzak erabiltzar. Beraz, eta horri buruz hitz egitera etorri gara hain zuzen ere, literaturari buruz eta arbasoei buruz, ezta? Niretzat parterik desatxe ginena honetakoa neure burua aurkeztea denez, baina hori ere beharrezkoa denez, ziren aurkeztu baino lehen, kazetari esateaz aparte idazlea naiz, eta literatura da zuzen ere ona ekarren hauena. Nire ibilbide literarioan zehar, hasi nintzen horabait esan neure fikzioak idazten, baina pizkanaka prozesu literarioa ulertu nahiak, eraman ninduen pizka bat prozesuaz eta ariketaz pizka bat modu leku diferentetatik hausnartzera, ez da? Eta horrek eraman ninduen baitere euskal literaturaren iraganean sakontzera, ez da? Eta niretzat, belarriz ezagutzen nituen autore batzuen obrak irakurtzera, eta hor topatu nuen edertasun handi bat, eta oso lagungarria izan zaidan neuri ere idazteko, ez? Idazten duzunean, nik naiz inoiz bakarra sentitu idazten dudanean, ez? Idazlearen bakardadea esaten denean edo nik ez dut hori sentitzen, ez? Oso lagunduta sentitzen naiz, nire personajeekin eta nire buruarekin, ez? Baina azken urteetan, disziplinatuk iraganeko liburuak irakurtzearen bidez ere sentitu naiz oso lagunduta arbasoen laguntzare sentitu dut, ez? Bakarrik irakurlena eta nire buruarena eta prozesuarera berarena, ez? Eta nolabait esan da basor hori sentitzen dut orain iraganeko idazleekin eta gizon eta emakumeekin. Eta uste dudanez, euskal literaturak oso harreman problematikoa daukala bere iraganarekin, eta oso harreman zauritua eta mindua, edo ez dugu ezer ikusten atzera begiratzen dugunean, edo ikusten dugu nik ustez desitxuratua eta inolako baliorik ez duena, ez? Eta uste dut pizka bat zapalduaren mentalidadearekin begiratzen diogula iraganari. Sinetxirik zerbait esaten badigute hori buruz ona gezurra esango dela, eta zerbait txarra esaten baldin badigute egia esango dela. Beraz, iraganarekin uste dut, egin behar duguna dela benetan nola izan zen konprenitu, ez? Eta horregatik nago hain postik zira hemen dagoelako, zeberak ariketa horretan asko, nik uste dut, askotan asmatzen duela, ez? Zira Bartzelonan jaio zen, historian doktorea da, aintzinaroa adarrean, amatasunaren eta emakumearen historiaren divulgazioaren esparruko liburu bat izan zen argitaratu zuen leheno, gerspanago, Maternalias izenekoa, Twitterren ere bilatzen baduzue, izen hori topatuko duzue, de la historia de la maternidad, eta gero etorri ziren euskaraz egindakoak Elena Ziorda ilustratzailearekin batera, hain zuzen ere baita ere emakumeen historiari buruzkoak eta bar, ezta? Baginen Euskal Herriko historia emakumeen bitartez lehenbizikoa eta Euskal Herriko 40 emakume egon ginen, izan ginen.
Horrez gain, horiek ez dira argitaratu dituen bakarrak, nik gomendatu behar dizuen nire bihotz guztiarekin, hortze dagoen Tene Mujika udazkeneko argitan izeneko liburu bat. Emakumeen historia momenturen batean bera kontatuko digu, emakume batengana konkretuki eraman zuen, eta nire ustez eredugarria da saiakera hau, bera hemen dagoen, neuk esan dezakedanez, berak ez du esan behar, oso ezoikoa delako nire ustez iraganera begiratzen dugunean askotan joera daukagulako orduan bizi izan ziren esate baterako emakumeak epaitzera, ez? Edo euren zapalkuntza seinalatzera inda erraza, ez? Geurea nolabait esan da, ez detuko espalitz bezala. Eta hemen nire ustez niri erakutsi egin zidan nor zen Tene Mujika eta ikusi egin nuen emakume bat, benetakoa, ez? Emakume bat, lagun bat. Eta ariketa hori asko eskertzen diot, ez? Eta ez da hor bukatzen, okerrezpanago ez, Santiago Naindia beka lortu zuen iaz, dakizunez historia garaiki da, Euskal Herriko historia ikertzeko ematen den beka bada urtero, eta Euskaldunen pizkunde literarioaren sustraie buruzko lan bat egiteko. Beraz, horri buruz hitz egitera gatoz gaur, ez? Arbaso batzuei buruz hitz egitera, eta iraganeko gizon eta emakumeak gure artean konbokatzen ditugun ikustera, ez? Hori baino lehen, galdetu behar diot Zirari nire kuriosidadea delako, eta pentsatuela ordu erdi zautzen dugulako elkar, irakurriz gehiagotan, baina tira. Bartzelonan jaio zinen, eta ze momentutan edo nola edo zergatik sartzen zara Euskaldun berrien esango dugu genealogia oso zahar honetan. Azularregi esan zuen ikasle bat, Esteban Materra Euskaldun berria esan zena, euskara zoragarri batean liburu eder bat idatzi ziguna, Gabriel ez Euskaldun berria zen, Sabinaren Euskaldun berria zen, Lauazeta Euskaldun du egin zen, beraz, umetan ikasetako euskara astu egin zuelako, beraz, zeuri galdetuko bizut noletan iristen zaren Bartzelonatik euskarara. Lauazetarekin eta hauekin ondoan egotea, zaila egiten zait, baina, badaude arrazoi asko, etorri nintzen maitasunagatik, hori arrazoi nagusia. Baina zergatik, behin hemen egonda zergatik Euskaldun du, prozesuan nago, oraindik, baina zergatik interes hori badaude arrazoi asko, badaukat zerrenda luze bat, idatzita. Hemen bizi naiz. Badaude arrazoi prosaikoak eta beste batzuk poetikoagoak agian. Prosaikoak dira, hemen bizi naizelako, eta nik nahi dut jakin hemen gertatzen den guztia, alba da, ez. Ez dut nahi gauza galtzea, edo lanagatik ere historialaria naiz, eta iruditzen zait, hemengo historia landu nahi badut, profesional txarra izango nintzatekela euskeraz ez banekin. Hauek dira prosaikoak. Pragmatikoak izango dugu. Baina, badauka bere puntu poetikoa hori ere. Bai. Baina poetikoa, hizkuntza asko gustatzen zait, eta gero badaukat gauza bat esateko, ezakit, beti, uste dut ez dagoela oso modan, baina gaur horri buruz hitz egingo dugu, hobeto, ez? Oso modan ez dauden gauzei buruz hitz egingo. Eta pixka gaizki ikusita dagoela, baina esan beharret, niretzat, inskripzio pre-erromatarra batzuk ulertzeko baliogarria den hizkuntza bat erabiltzea gaur egun oso hunkigarria dela. Bai. Eta badakit pixka bat mitifikatzea dela, baina, mitifikatuko dugu pixka bat, ez? Ez da txarra nik uste du. Harreman, pixka bat, Euskaldunok harreman oso partikularra daukagu ere hizkuntzarekin, gauza batzutan problematikoa, ez? Eta batzutan, eskizofrenikoa, baina, baitasunezko harreman bat ere bai, ez? Esplikatzen duen euskara bizirik jarraitzea. Eta ez daukagu errepublika bat, ez daukagu erreinu bat, ez daukagu administrazioetan banatuta gaude den hizkuntza bat daukagu, eta batzutan geure etxea bihurtu dugu hizkuntza hori, ez? Eta orduan daukagu berarekin harreman poetiko eta problematiko batera beren, ez? Familia harremanak izaten dire, modukoak, ez zango nuke ez. Beraz, Euskal Herria izan zen lehenengo eta gero izan zen Euskara nola baita esan da, ez? Hona etorri zinen eta Euskara ikasi zenuen. Eta emakumeen historiarekiko interes handia izan duzu historialari bezala? Bai,
hasieran gaztelaniaz eta gero euskaraz, eta interes hori dagoeneko historiak hasi zenuenetik sortzen da? Ez dakizu akorduan daukazu nola sortu zen, nola piztu zen? Ez daukat, hortan ez daukat zerrenda bat. Ez dago arrazoi garbi bat, eta ez dago historia polit bat anatzean, baina nik uste dut naturala dela. Zu emakume bat baldin bazara eta irakurtzen duzunean iturri historikoak eta topatzen duzunean emakume bat, fijatzen zara hortan. Eta hori izan da, oso naturala. Gero daukat beste gauza bat, nire gustatzen zaizkit gauza misterioak edo, ezagutzen ez diren gauzak. Gauza ezagunak buruz ikertzea, ez zait asko interesatzen. Historialari detektibea da pixka bat baita iraganarena, ez? Bada, pixka bat. Ez dut esaten, baina bada hori ere. Eta orduan, hori gure artean bakarrik, baina gizonen historia ikertzea pixka bat astunagoa iruditzen. Dena dago, gehiago dago egiteko emakumeen. Hori da. Eta, gero sartuko gara, baina beti izaten dut gauza bera. Eta batez ere hemen Euskal Herriko emakumei buruz badaukagu kontinente oso bat, oraindik ikertu gabe. Ikusten ez dugun iragan kontinental bat, ez? Plaza bat, bai. Eta interes horrek egia da norberak batzutan ez daki gauzak nondi, bere interesa nondi datozkion, ez? Batzutan errazago da kanpotek ikustea. Edo nola ere, momentu batean aipatu dut Tene Mujikari buruzko liburu nire ustez eredugarri hau idazten duzu. Neuretzat ere esan behar dut ez ezaguna zen emakume bat deskubritu zen idan, izenez ezagutzen nuen emakume bat, eta badakizuna situatzen, ez dakizu kronologia batean jarri halko zenuke, 20. mendearen punto jakin batean, eta gerra horreko emakumeen artean, eta zorionez badu baitere beka bat, bere izenean, deban, eta beraz, ezagun egiten zaizun izen bat, alako batean zure libuarekin konturatu nintzen, ez? Dena deskubritzeko daukagula. Horrek daukan parte txar eta parte egia esan, parte polit guztiekin ere bai, ez? Konta iguzu apur bat nor zen Tene Mujika, izeneko emakume hau. Bai, Debako emakume bat, bere familiak denda bat zeuka Deban, han egiten zuen lan berehala utzi zuen eskola, uste dut, lana egiteko. Eta han denda hartan, kuriosoa da, nik uste dut mesede bat izan zela berarentzat eskolati ateratzea, izan zuen aukera euskeraz alfabetatzeko. Eta, ara joaten zen antzadanez hori berak kontatuta, apaitz bat erditsua zegoela eta berak irakurtzen zizkion testuak euskeraz eta horrela bera irakurtzaletu zen, hasi zen ere idazten, poemak batez ere, nik uste dut 1913an argitaratu zuen bere lehenengo poema Euskadi egunkarian, eta esango nuke ahots bat aurkitu zuela, asko idatzi zuen, oso ezaguna izan zen garai hartan, harrigarri ezaguna, orain ikusten ari naizen nire liburuak ez du hitz egiten justo garai horri buruz, baina orain ezkete osa batzuegatik ari naiz garai hartan begiratzen eta oso ezaguna zen. Izan zen, nik uste dut momentu batean, euskal emakume idazleen ordezkaria. Beraien adibide nagusia. Kapitain duzuen belaunaldi bat momentu horretan, ez? Bai, oso ezaguna izan zen, politikoki ere konpromiso hartu zuen, ez zegoen beste aukerarik idatzi nahi bazenun politikoki jarri behar zegoen. Ez zegoen besterik, baina ondo oso iritzi artikuluak ere idatzi zituen, oso konprometituta egon zen, azkenean ere emakume abertzale batza partaide izan zen, eta gerra zibila
lertu arte, dena bezala, ez? Eta hondamendi etorri, eta orduan hori, eta liburu honekin galdera hori erantzun nahi izan dute, zer gertatu zen berarekin, eta ez hori bakarrik zer gertatu zen, edo zer gertatzen den idazle zena daukan emakume batekin publikoa desagertzen denean. Eta lehen lerrotik egotegatik gertatzen zarenen zuretxean, eta hori. Eta hori da liburua, gutxi gora bera, zer gertatzen da. Eta nik uste dut, labur bilduz, esango nuke, bera, erentzat izan zela, bizitza eman ziola idaztea jarraitzea, eta hori ere, bere printzipioak alduen trinkoen eutxi, ez? Sensazio hori daukat, emakume aportezina izan zera, baina beste zenbait emakume aportezinekin batera, ez? Ze belaunaldi, ez? Gertitu zen han garai hartan, ez? Ia da, esaten da inoiz, badugula nola baita esan da, zer tokatzen zaigun bizitzea, hori gainditzeak ematen digun indarra daukagula ezinbestean, ez da? Baina egia da, atzera begiratzen dugunan 20. mendera, hain mende tristea mundu osoan, ez? Eta euskaldunentzat hain traumatikoa izan zen mendera, gerra aurretik, gerra ostera dagoen aldea zer desagertzen den, dena, galera humanoa kostatzen da imaginatzea zer zegoen eta zer geratzen, zer geratzen, ez? Eta nola hasten diren berriz persona batzuk, hasieran zuk esan duzunez, euren baitan, ez? Alduten lekuan hasten dira, berriro zerbait eraikitzen, ez? Eta Euskal Herria momentu hartan bizi da bizirik geratzen den personen gantz, ez dago, ez? Ez dakizu, ez da zer esperantza izango zuten, edo zer zema jente hiltzen ikusi zuten, ze gizon emakume abantailatua galdu genituen, ez? Eta fusilatuak izan zirenak, erbesteratuak, gerran hil zirenak, eta izan behar da halako dena mortua eta denean, ez? Zeure baitan landatzea zerbait, erakusten duzuk esan duzuna, ez? Indar formidable bat, ez? Benetan inspiragarria dena eta batez ere idazteko gogo hori niretzat izan zen, eta, bueno, badaukat hemen hori portadan, ez dakit hori, agian ez dakizu. Lerroak zer zerbait, ez? Bueno, ari ginena, Nekane Goikotxeak ere garaia berean liburu bat egiten ari zen Tene Mujikari buruz. Bera, ikertzaile bat da, eta debakoa da, eta, eta egon ginen tomaidaka urte baten. Tene Mujikari buruz hitz egiten geroztoi gertatzen zaigun bezala. Bueno, aurkitu zuen Nekanek handeban kaxa bat, bere Tene Mujikaren azken objektuekin eta azken paperekin eta guztiekin. Eta oso unkigarria izan zen. Zeuden bere betaurrekoak, ikertzaile batentzat bere griala aurkitzea. Bai. Orduan, niri eman zidan kaxa hori, eta nik katalogatu nituen objektuak. Eta objektuen artean, zeuden horri pila bat, eunaka horri, olako gida lerroekin beteta. Eta hori zen, berak egindako gidalerro hauek edo idazlerroak ez dakit nola. Kuadernoak erosten ditugunean bezala, ez? Noiz idazteko zain, ez? Eta egun urtei zeukan, eta hola, egiten, idazteko momentu batean aurkituko zuela momentu bat honen gainean idazteko. Esperantza guztiak erakusten dituzte. Pasa bat, metafora. Justu kontatu zen nidala, orain ez nintzen akordatzen, baina esango nuke kontatu zen nidala, ez? Eta hau da, Tene Mujika. Literatura behin
akordatzen naiz argazkilari batekin duela urte batzuk argazki batzuk egin behar zizkien egunkari baterako, ezta? Eta akordatzen naiz galdetu zidan, nire liburua zertaz joan, eta literaturari buruzko saiakera bazala, eta ezagututa 3 minutura edo bere bihotz guztiarekin esan zidan oso gauza hunkigarrian naturaltasuna handiz, ez? Literaturari buruz, eta esakin euskaraz eta zidan, pero es que la literatura es eso que a veces te toca la puerta y te viene a salvar la vida, ¿no? Naturaltasun handiz akordatzen pandemiarekin etxekotuta egon zenean, eta beretzat importantea izan zen, eta labentzat eta bar, ez? Eta egia da, parte batera pentsatzen duzula nondik atera dezaken persona batekin darra idazteko, eta beste partera idazten duzu, eta zer egingo duzu, bestela, ez? Ez hori behintzat, zure baitan daukasun, zera, lorategi hori, ez? Nire ere, esan behar dut, bueno, ez tezu galdetu, nola iritsi zinen teneren gana? Beste zerbait ikertzen ari zinen, edo... Bueno, belaunaldi horietan neukan begirada eta nahi nuen zerbait egin emakume hauekin. Eta zuk esan duzun eredurena edo eredugarria dela, hori ez dakit, baina bai nahi nuela egin adibide bat. Bat konkretuki ez? Bueno, hau zen nire asmoa. Ikustaraztea zeudela beste modu batzuk hori buruz hitz egiteko. Ze pixka bat azerre edo tristenago nola orain arte nola irakurri diren emakume hauek. Ze irakurketa fazilona, ze gutxi sartu da, bueno, badaude beti gauza honak eta ezin da esan beti, baina orokorrean iruditzen zait hori. Egia da nik uste dut iraganera begiratzen dugunean da sesgotariko bat nolabait esan da dela pentsatzea nolabait esan da ikusten dugu gure burua denbora aurrera balioa bezala lerro zuzen batean, ezta? Eta aurrerago gaudenez, dena hobeto, modernoago gara, feministagoa gara, superatu ditugu, iraganeko personak egiten ditugu pixka bat, deshumanizatu maila batean, ze pentsatzen dugu, ze oso arraroa sinisten zituzten, gure gauza dena razionala dira bezala, ez? Eta Gustavo Adolfo Beckerrek esaten zuen, oso modu ederrean, iraganeko gizon eta emakumeak geure garaikideak direla, ez? Eta ez direla indiferenteak, esan nahi dut, egiten dugu, geure banidaderen neurria ematen duen alako distantzia handi bat sortzen dugu, ez? Eta ez direla. Eta nik uste du gainera emakume hauekin aurrera galdetu behar nizun, baina orain galdetuko dizut, ez ote dugu, geu bakarrik ez ote zen egon momentu batean etorri zirenean beste emakume batzu berriz hasten denean loratzen literaturaren eta kulturaren lorategi hori, ez? Pentsatu zutela zirela Andres Ahar batzu bezala, ez? Como, ez? Begiratu izan ditugula pizkat aitaguretasunez edo denon artean, ez? Edo. Bai. Han sartzen dira gauza asko da kultura gutxituen zuke epatu duzuna, ez erresa den guretzat, ez kritikatzea eta zer egon espalego bezala, ez? Ze gutxi aitortzen dugun gure alde honak edo ezakit. Hori alde batetik, gero belaunaldiena ere badago, baina esaten genuen lehen, ez? Zure amarekin aldendu behar zara pixka bat, baina zure amonarekin ez. Ja, alduzu berarekin. Zure amona zuen laguna ez, bai. Ez dakit. Eta hortan gaude ez, hombre, a ber, baziren konservadorea, bueno, katoliko, baina beti daude olako, eta, bueno, hori, bai. Nik ere, hain zuzen, esan duzunez, katolikoa ematen diazu bidea hitz egiteko nire, ja esango du momentu honetan, obsesio esatea barbada garrantzia handiek ematea. Nire manietariko bat, hain zuzen ere da, literaturaren iraganera begiratzen dugunan Euskaldunok gehien entzuten den gauzetarikoa da, abaden literatura badaukagula, ez da, edo. Eta listo. Horrek esan nahi du, jazta, ez? Lasaiz ez duzu irakurri behar. Hori da, ez dago. Eta lan bat gutxi hau, ez? Eta orduan, inork ez du esaten adibidez demagun, Erromara zoaz, ez? Ez zaitez Joan Vatikanora, ze
arte kristaua da, osea, ez dugu garrantzik, ez, edo Miguel Angel Jainkoan sinesten zuen, ez, eta ez dugu pentsatzen, katolikoen artea dalako zerbait, ez dakit. Azteko sinismenak izatea ez da gauza arkaiko bat, ez, gauza humano bat baino beste gara. Eta guk ere beste batzu ditugu. Eta gero abadek idatzi dezakete ondo ere bai. Eta gero parte batera gure zapalkuntzaren eta arrazoi historiko konplejoengatik daukagu nolabait esan da gure idatzizko literatura da askotan bai abade kopuruz, sasoi batean abade asko egon direnak. Zergatik ez dugu izan erreginarik ez daukagu sustatuko dutena kultura edo, daukagu heptamerona zorionez ez, baina ez dugu izan beste instituzio askorik, ez unibertsitate bat, ez, euskaraz irakatzeko zuena, oraintzura arte ez dugu izan errepublika bat, ez dugu izan administrazio bat sustatuko zuena literatura, eta beraz normala da gure idatzizko literatura aurria izatea, ez, eta ahozkoa izatea askoz ugariagoa eta sarriagoa, eta orduan nola persona batzuk seminariara zijoazenak eta hizkuntzak ikasten zituztenak eta alfabetatzen zirenak, horiek zeukaten aukera gehiago idatzizko liburuak egiteko. Orduan, arrazoia simplea da, ez da gauza historikoki gutxi gorabehera erraza da ulertzeko. Eta gero, esan behar dut, abade bateko oso ondo idatzi dezakeela. Ez, hori, absurdoa dela hori esatea, ez, baina. Orduan, nire euskal literaturen iraganean agertu zitzen lehenbiziko izugarri maite duen arbaso bat, eta nire ustez euskal literaturen historian azpibaloratuen dagoen idazletariko bat, Txomin Agirre da, ez? Bere bi liburu dira ezagunenak, Kresala eta Garoa, ez da? Beti euskal literaturaren, nik esango nuke, eztabaidarik ergelena, esango nuke dela zein den hobea, Kresala edo Garoa. Uste dut soilik gertatzen dela Garoa, hemen kariño guztiarekin esan dut Donostin nagoelako, ez? Gipuzkera zidatzeta dagoelako dela. Garoa askoz liburu okerragoa da, Kresala baino, ez dago alderik, ez, Kresala Txomin Agirren nobelarik oberena da, eta da oso novela boteretsua, oso. Ni Txomin Agirren gana, de hecho, iritzen nintzen, bere Kresalaren zatitxo bat irakurri nuelako beste liburu batean, Xabier Mendigunek eta Koldo Izagirrek egin zuten literaturari buruzko liburu batean, eta jakin baino neze irakurtzen nengoen dialogo bat hasi nintzen irakurtzen. Eta zoragarri erutu zitzaidan. Indarra zeukan, personaje ikusi egiten ziren, ez egon hitz bat soberan, bertan nengoen, ez, portu batean, mantzegon mutil bat aserre zegoena, eta oso ondo idatzita zegoen, biziri zegoen, ez, osea, egiten zuen, sartu egiten zinen bertan, eta entzun egiten zenuen, ez. Eta orduan oso modu apasionatuan irakurri izan du Txomin Agirre, eta iruditzen zait, egia da, nabaritzen dela, ez daukat horrekin problemaren gainera, sakon bat dauka gainera, beraz, kristabizateko modurik onena hori da, ez benetan sinesten du horretan, baina geure iruditzen zait oso geure itxukeriaren neurria ematen duela Agirrek, ez da pizka bat Jon Miranda zaigu gustatzen fascista izan zelako, ez bere literatura horrekin zerikusirik ez duen, eta bere literatura pizka bat provokatiboegia da guretzat, eta hau aldiz konservadoregia, beraz, badirudi daukagula horrantza orekaren bat imposiblea dara lortzea, ez. Eta Txomin Agirrek ia dena egiten zuen ondo literaturan, baina bereziki, eta egiten duen egunarekin, aurreko egunean akordatu nintzen, eta Kresalaren zati batekin, ondo idazteak gauza asko dira, ez? Baina psikologikoki idazleon batek daki personajek egiten dakielako jendea observatzen eta bere burua observatu du, ez? Eta badaki gauza batzu nola funtzionatzen duten eta gai da horiek konbokatzeko. Badago Txomin Agirre oso ona zen paisaje espiritualak egiten, ez? Paisajeak beti esaten du zerbait personajeen animoari buruz, espirituari buruz. Eta badago Kresalan momentu bat, non Angel izeneko mutil gazte batek, sentitzen atxekabetuta dago oso, ez? Eta hartzen du momentu bat bere baitare joateko eta pentsatzeko ze gertatzen zaion. Orduan konturatzen da ze gertatzen zaion. Konturatzen da maite minduta egon dela emakume batekin, eta ez duela ezer egin horren, ez dela ez da konturatu ere, ez? Orain, emakume hori berak uste du beste persona batekin ezkonduko dela, eta konturatzen da, ez dela izan bakarrik emakume hori, ez? Egon dela bere bizitzan mutiko gazte bat, eta egon dela bihotzonekoa, baina ez duela bere bizitzari ez diola norabiderik eman. Egon dela hor, ez da, bobiliz izango luken iramumak, ez? Eta apur bat gurasoen etxean bizi da oraindik, eta ez du bere burua esan dezagun, nolabait esan da, zentzurik noblenean gizon du.
Txominagirrek hobeto esaten du baina. Eta orduan, egiten da haserretu bere buruarekin, ez, une horretan. Eta ez bakarrik bere buruarekin haserretzen da, oro har haserretzen da munduarekin, ez. Eta naiz eta jakina haserretuta dagoela bere buruarekin, etortze zaio haserre handi bat emakume horrekiko. Eta erabakitzen du mendekua hartuko duela. Eta mendeku hartzeko bere modua izango dela bera baino lehenago eskontzea beste emakume batekin, ez. Eta prozesu psikologiko hori, non gizon on bat, mutil on bat ikusten dugun gaiztotzen, ez, iluntzen bere animoa, gero hortik ateratzen da, spoilers, iluntzen bere animoa, eta nola bere baitan sortzen misoginia berri bat horrez zegoena, ez, eta emakumekiko gorroto berri bat horrez zegoena, bere buruarekiko gorrotoaren proiekzio bat dena, hori oso psikologikoki, hori oso observazio ona da. Gaur egun ere gure literaturak nekez egiten duen observazio bat, ez? Eta guzti hori Txominagirrek más o menos horrela kontatzen digu, baina hori baino lehen kontatzen digu paisaiaren bidez, ez? Eta naiz eta zatitz laburtxoa bakarrik irakurriko bizuen nire maitasuna konpartitzeko. Txominagirrek esaten digu. Aurreragoko egunean hain bare gelditu zen itsasoa guztiz egoan harro. Bere zabaltasun danean kiskur, bizi eta aparrez beteta. Haizea neguko egunik txarrenetakoaren antzera gaurko moduan alegia. Gogor, zernatzaile eta soinulari, odei multzo lodiak, baltza gehienak eta itxura itzalekoak, inoizkorik azkarren joia San Frantzera alderantz. Norbait atzetik jarraika bale gelegez. Gipuzkoako mendi eta arkaitzak laino eta bizutzazpian estaldurik egozan. Matxitxako entzutetzuaren mustur zorrotza itsasoak irauntzi ebala esan ziteken, ba ezan inondik ageri. Ur maila sendo galantak etengabeko errenkadan etosan herri aurrera. Arran ondori, berezi gaizto bat ipinen aian legez. Da, hau da nire parterik favoritua, zerura begiratzen duenean, eta itxasturia ikusten dituenean. Eta kaio, zuri, lumatxuak, egoak zabal-zabalik, zerutik etorriko gurutzeak bailiran, hor jauziko, hemen geldituko ebizan baiezean, ekaitzaren horruari jaramon egin barik. Angel, eserleku batean urrunera begira jarreta, bere barnealdea zeharo ikusteko asmoetan gelditu zan, begiak urrunera begira dagozala asko sobeto ikusten da batzuetan norbere barrua. Alegia, paisaje hau horroa itsasoa odeia korrika doazena multzo batean eta gurutzeak, kaioa gurutzeak bezala mugitzen direla haizearekin eta beraz, kristautasunaren simboloa, ez, nola badea esaten dugun, gurutzea salbazioaren eta erredentzioaren simbola kristau baten begietan, berak bihurtzen ditu itsastoriak zeruan, ez dutela topatzen asientorik nolabait esan, ez? Eta Angel momentu horretan horri begira egiten da ilundu eta bere buruan nolabait esan da salbaziotik, bere buruaren salbaziotik aldendu, ez? Bere erredentzio personaletik aldendu. Beraz, lehenengo esan digu paisajearen bidez, gero esango diguna psikologiaren bidez, eta hori nahiko nuke esan gure gaur egungo edozein idazleek egin dezakela, baina ez da egia. Ez dugu hobeto idazten hori baino, ez? Beraz, kasu horretan, beste balitz idazle ingeles bat, adibidez, esango genuke mitologia, esango genuke sobrenaturalismoa dagoela hor, Koleritzek egiten duenean Marinel Zaharraren baladan, Marinelek hiltzen dute gazti bat, ez? Eta orduan datorrek aiz terrible bat, eta kondenazioa, ez, naturalena. Hor ikusten dugu espiritualidadea, eta ikusten dugu, ez? Eta hemen ikusten dugu abade bat. Beraz, hor uste dut horregatik ikusten dut zapalduaren mentalidad daukagula, ez? Eta gogoratu naiz Tenemujikarekin esan duzunean, oraindik marra guztiak ez euskala, Txominagirrek lagun bateri, hemen uste dut maitemendu nintzela ja betiko, ez? Lagun bateri idazten dio Carmelo Etxagareri karta bat, non esaten dion, bera bizi den artean, ez, Tenemujika bezala, idatzi egingo duela. Esaten dio, lo único que voy a intentar durante el mes de agosto es concluir de cualquier manera mi cresala para dejar ya en paz por siempre a mi pluma infeliz que maldito para lo que me vale. No creas por eso que han muerto en mí las aficiones literarias, ellas morirán conmigo. Beraz, horretan ere, ezin dute bitatu bai idazle bezala, benetan idaztea horren beste maite duten idazle maitatzea. Gainera badute harreman bat, okerrezpanago, Txominagirreren izena zeukan lehiaketa baterako ari zen idazten Tenemujika hil zenean. Irabazi zuen lehiaketa, ipuin batekin, eta ipuin hori desagertuta dago, ez? Ez dakigu zer gertatu den. Gizon ezaguna balitz, segurasko bagenekin. Agertu daiteke oraindik. Agertuko, ezakit. Euskal literaturan
Ia dena dago ikertzeko, hori da. Eta Txomin Agirreri buruz, kontatu nahi nun gauzatxo txiki bat. Bai. Ez dakit nola iritsi zitzaidan geroa liburua eta nire mutila oso irekia da gauza hauekin eta gustatzen zaie pila bat, baina bazeukan, ez dakit duela asko ez dut irakurri esan zidan, baina instituto garaian irakurri nuen eta uste dut dela pixka bat, hori kostumbrista edo ez dakit ze, bueno, zuk esan Bai. Eta irakurri nuen. Oso ondo irakurtzen da, novela hau, oso ondo, oso divertigarria da, maite mindu den historiak eta ez dakiz zer, oso ondo pasa nun, eta urrengoa kresalarekin flipatoen. Txomin Agirreri buruz esaten da. Bueno, inoiz entzuten baldin baduzue idazle bateri buruz kostumbrismo, seguramente esan nahi du emakumea zela, seguramente, edo esan nahi du egiten zuela zerbait kritikoari esaiona interesatzen den moduan ikusta. Esate baterako literatura oso politikoa, ez? Mariano José de Larrari buruz esaten izan etortzen. Nire Mariano José de Larrari buruz esaten da askotan kostumbrismo egiten zuela, ez? Zan satiriko bat, satira politikoa egiten zuen, ez? Eta kostumbrismo hori nik uste dut 98 jarri ziotela, baina 98 esaten zuten guztia zalantzan jarri behar da, edo direktamente utzi, bazterreratu, ez? Kostumbrismo ez du ezer esan nahi, Rasoi bakoitza bere kostumbrea ditu, orduan gaur egun esango genuke realismo esate baterako, ez da? Ez du ezer esan nahi, ez? Eta ez esatearren genero guztietan gauzak egin daitezkela, ondo edo gaizki, ez? Baina kresalari buruzan da ez dela ezer gertatzen, denetari gertatzen da. Agertzen dela maitasun historia badago, esan nahi dut, momentu baten esan izan da baita Euskaldunen irudi bukoliko bat ematen duela ez dagoela etxaitasunik. Bueno, Kresalaren erdian, novelan erdian dago, presentatzen dira hauteskundetara herriko bi persona, ez? Eta orduan, herri guztia banandu egiten da bitan, ez? Batzuk egiten da honenak eta bestak garenak, ez? Ez Txomin Agirren tesi politiko nagusia zan, denbora guztian gaudela ni, eta zu, esaten du. Zu nire modukoa bazara ondo, eta bestela horraino, ez? Eta hori izan bere idea politiko nagusia. Eta orduan, herriara momentu batean, zatiketa terrible politiko hori, nola bukatzen da? Bukatzen da Cervantesena dirudien edo Asterix eta Obelixek ez dakizu nola egiten zuten erromatarren arteko bataiak eta marrasten dituzten halako momentu batean bihurtzen dira bola moduko bat eta gertzen hemen hanka bat, hemen buru bat, ez? Hemen halako bataia batean, momentu baten narratzaileak ikusten du herriko emakume bat beste baten ile multzo bat daukala horrela eskuan etxera joaten, ez dena? Godoletan eta esan nahi dut hori baldin bada, Euskal Herriaren bukoliko bat, bataia kanpal totala, ez? Beraz, da oso novela interesgarria egia da, oso batzutan lexikoan eta Euskara batu ezen ez ditzen. Eta orduan ezin zuten Euskara batuan idatzi, nahi eta ere. Seguro galdu ditu dela gauza batzu, baina irakurria da. Irakurtzen da perfectamente. Eta da, askoz oso interesgarria eta oso egia da sasoi bateko Euskal Herria agertzen zaigulez, baina sasoi esain urruna eta oso Euskal Herriko, nik ezagutuan Euskal Herriko oso urrila, esate baterako ni Bermion bizizan nintzen urte askotan, eta Txomin Agirrek Arranondori buruz kontatzen dituen gauzak izan zitezkeen gaur egungo Bermio hori buruzkoak, ez? Momentu batean esaten duenean, Arranondoko emakumeak gizona dira. Orduan, esan nahi du, ni bakiz zer esan nahi duen, ez? Bermiotarrak ezautzen baitu, ondarrutarrak. Hori esaten du? Esaten du. Bai, ulertzen dez. Eta oso ondo esplikatzen du, gizonak itsasoan egon diren bitartean, emakumeek hartu behar izan dituzte ardura batzuk, beste leku batzutan behar bada hartu behar izan zituztenak, eta orduan, sortu du, ez dut esango matriarkatua, baina patriarkatak beste dinamika batzuk sortu ditu, eta bestera bateko persona batzuk ere bai, ez? Bestera bateko persona horietako batengantik ere galdetu behar dizut, zeduela gutxi idatzi zenuen berarekin harremana zeukan artikulu zoragarri bat, eta horrela iritzen nintzen, hain izen, esan behar da, partikularra duen emakume baten gana, ez? Zematen du iaia ez izen bat, ez? Polizen trabuduagatik galdetu behar dizut. Bakarrik izena honekin. Bai, ez dakiten polizen izango zen, jaiotze ez izen hori izango zuen, ez? Bai. Ez dakiz egun jaio zuen, eta egun hartan ez dakiz zer, ez dakit. Olako zerbait izan zen. Ematen du Txomin Agirrek novela batean jarriko lukeen izena raro bat, ez? Nor zen polizen trabuda konta iguzu?
Bueno, ez dute hainbeste ezagutzen, ez dut sekonki ikertu, baino hala ere maite dut. Hori bai. Tene baino gazteagoa zen, emakume abertzale batzaren partaidea ere bai, bueno, hori izen superpotente bat zeukan, eta bera ere nik uste dut izango zela emakume ere indartsua, ausarta, politikoki oso sartuta eta konprometituta, dauka oso argazki ezaguna bera oso gaztea kartzelan. Oso argazki polita ditu. Oso argazki polita eta agertzen da bere indarra guztiarekin, bere irabarrekin, eta kartzelan dago, ez da ez edo. Eta gero erbestean egon zen ere kartzelan ibili zen, ez bera kartzelan egon zelako preso edo? Ez dakit, ez dut uste, ez dakit, Venezuelan egon zen. Hori da, Venezuelan egon zen, bai. Eta beste gauza bat dauka, eta nik uste dut oso idazle ona izan zela, eta horri buruz ez dakigu iaia zer. Naiz eta bere liburua, bere artikuluekin liburu bat argitaratu zen, esango dut, daukala izen bat, edonor zuk esan dezuen bezala, edonor usatzeko modukoa, edo ipine da inork ez irakurtzeko. Hori da, hori esan nahi nun, hau da bere liburua. Hartu zituen bere artikuloak, zituzten, eta jarri zuten olako, ez dakit nork egin zuen, baina hori da tamalgarria. Artikulos de amama, alegia. Nik me imaginatzen dut, nola, ezen gazte hil, orduan momentu batean, ja emakume esan dezagun adineko bazen. Hori, eta igual amamare esan, oso. Baina hori da esatea bezala, ez dakit nola esan, ez? Emakume zar baten gauzak. Esan ditut, ez daukate amamatasunarekin zer ikusirik, dira kronikak, ez? Sozialak eta kazetaritzaren... Eta badaude kronika batzuk oso onak, benetan onak. Eta olako liburu batekin, bueno, nik ezagutu nun, baginen, ematen du nire liburu, baina eske irakurri nahi nun hemen dagoen gauza bat. Egiten ari nintzen liburu hau, baginen, Euskal Herriko historia emakume bitartez, eta Polixen eta Budua elkarrizketa bat irakurri nuen, eta niretzat izan zen elkarrizketa giltzarria. Ikusteko emakume abertzale batzaren atzean bazegoen gauza batzuk, baina beste gauza batzuk ere bai. Eta berak nola kontatzen duen garaiar hori eta zerri buruz hitz egiten duen niretzat adierazgarria da. Eta justo hemen jarri nun partzarte bat eta irakurriko dut ikusteko gainera niretzat zemingarria den, ikusteko zemingarria den olako izenburua izatea. Ikusiko duzu, aber zer pentsatzen duzu zuek. Mila beratzen eta hogeita hamairuan Euskal Amari omenaldia antolatu zuen alderdiak. Ara zer iritzi zuen Polixenek. Gu ez ginen ama, omenaldiaren egiazko neurria eskutatu nahi zen. Emakume ausart, adoretsu, parte hartzaileari gizonekin batera borroka egiten zuenari zegokion omenaldia alegia. Euskal Amaren izena jarri zioten, ukitu konservadorea emateko. Alderdian gehiengoaren ideiekin bat egiten zuena. Egiazki ez zelako Euskal Amari egiten zitzaion omenaldia, baizik eta borrokan eta astakeriak oihukatuz genbiltzan emakume txotxola batzuei egiten zitzaiena. Eta baietz uste dut. Egin genuela gure lantxoa, ezta? Garai hartako pentsaera apur bat modernizatzen, hainbeste amatasun eta aitatasun, eta euskal ama, eta emakumea etxean, eta emakume sakrifikatua, eta emakume ona, eta emakumea ezen zangartasun kontua, askatasun kontua zen. Azke sentitzea gizonen pare izatea gauza askotan. Hori esan da, amari buruz, gero berak ikusi izan balu, amama jardietela bere artikuloei, oso ondo konprenditzen du berak, batzutan ze irudi eman nahi den emakumeena, ez?
zuk idatzi zenuenean, horrela iritzen nintzen Polizien Trabudaren gana, idatzi zenuen bere bidez ezagutu zenuela, nola kontatzen zenuen oso ondo, nola batzutan kanpotik zatozen, iritsi zera leku batzutara, ez igual institutuko literaturari buruzko liburu batetik, ezik eta leku bitxiago batetik guretzat, eta iritsi zinela Polizien Trabudaren bidez Lauazetaren gana bere kroniketan ezagutu zenuela eta bere begirada oso unkigarria den, oso modu unkigarri batean begiratzen zuen Lauazeta, ez? Besteak beste, gerran hil zen gudaria, ez? Eta oso ni lehenengo iritzen nintzen Lauazetaren gana eta gero Polizienaren gana, ez? Eta ikustea hori ere oso polita da. Iraganeko personak ikusten dituzunean, euren artean elkarren ze lagun onak izan ziren, batzuk esate baterako, edo zenbat maite zuten, ikusten dituzu, irakurtzen ditugunean Jon Miranderen eta Dima Ibinagabeitiaren arteko eskutitza, gain laguntasun unkigarria eta halako gizon sentikorrak agertzen dira, eta kasu honetan ere Polizienek esaten duena Lauazetari buruz, zuk idatzi zenuen eszena bat kontatzen du berak Lauazetarena, nire oso ondo espresatzen duena, zergaitik maite dudan nik horren beste Lauazeta, ez? Ze gizon deskubritu nuen nik Lauazetaren gana hurbildu nintzenean, bere artikuluak eta irakurri nituenean, bere ikuski literarioak eta ezagutu nuenean, eta bere aserrearekin ere topatu nintzenean, ez? Ezen gizon aserretu bat, nik esango nuke Lauazeta inolaz ere, baina zen kapitain bat beti, ez? Behin ere gizon adore izugarriko gizon bat, bihotz handiko gizon bat, nire Lauazetaren argazki favoritoan daude hainbat gizon, Lizardi, eta ez dakit zein den okazionez ezakorratzen, ez? Denak argazkira begira, eta denetatik bakarra alde batera begira dagoena da Lauazeta. Eta dauka aurpegi bat, dago norbaitekin amorratu degusten norbait begira, ez? Eta topatu nuenean, barra asko egin genuen nire bikotekideak eta biok maite du asko Lauazeta, zenbaten zuen zegoela pentsatzen, hau argazki bukatzen dugunean, joan behar naiz ez dakin oren gana, eta esan behar dizkiotez, alegia. Injustizia, beretzat badaude persona batzuk, injustizia bat ikusten dutenean, ikusten dutela munduko injustizia guztiak hor daude. Eta orduan ezin dute pasatzen dute, ezin dute. Eta hori da, Polizien Trabuduak ere eszena horretan entregatzen digun, zure artikulan aipatzen zenuen eszena horretan entregatzen digun gizona, ez? Kontatzen nola berarekin topatu zen behin Polizien bera, hirugarren semea izateko zorian zegoela esaten du, Lezamako geltokiko eskailerak igotzen ari nintzela ikusi nituen, 3 kamioi ziren, institutuko plazaren erdian, hau 1937 da. Kanpainarako prest zeuden gudariz beteta, eskailera erdian geratu nintzen eszenari sua gurutzatzera zijoazen gizonaien irudiari begiratzeko, eta tristura eta malenkonia sakon batek hartu ninduen. Eta negarrez esaztearren, eskaileretan gora hasi nintzen berriro, oinak nekaturik, eta burdinazko barandari helduta, bat-batean, plaza bete zuen ahots ezagun bat entzun nuen, deika, Polizene, Polizene! Eta poeta, eusko gudariak abesten hasi zen, bertan zeuden gudari guztiekin batera ozen, Lemoako frontera zijoa zen, Malkoak zerizkidan aurpegian, Lauazeta nire ondotik pasatu zenean, lehen kamioiaren erremolkean zutik taldearen buru berazten kapitaina. Berriro egin zidan oiu, animo Polizene, behin bakarrik hilko garata, eta 3 hilabeteren buruan hil zen poeta komandantea. Gizon hori esaten duena behin bakarrik hilko gara eta da ni beti unkitzen hauena, ez? Berak pentsatzen zuen ez zitzaiola horren beste gustatzen idaztea, baizik eta politikaren bidez heldu zen idaztera zeuk esan duzu. Eta asko gustatzen zitzaion idaztea, berak zekiena baina askoz gehiago uste dut, ez? Eta horregatik horrela esplikatzen da hil baino lehen eskatu zuela argi txiki bat, ez, idazteko. Eta bere azken orduetan poemak idatzi zituela, eta gainera oso poema onak, ez? Eta bere oberenetarekoak. Eta lasaitasun hori hor egoteko jakinda hilko zutela, hain zuzen ere, bere poema horietako baten hasiera da, nik uste dut, inoiz euskaraz idatzi diren esaldirik ederrenetarikoa, ez? Goiz eder honetan erail behar nabe. Eta hiltzen ikusi zutenek ere kontatzen zuen ban zeuen moja batek, ez? Hain gerutsu bat bezala. Alegia, bukaeraino alako, ez da gizu, pieza bateko gizon bat ezagutu nuenik, ez? Bere artikuluetan, eta gizon miresgarri bat, ez? Hil zena begiak zabalik, eta libertatearen kausagatik, hil egin zuten azkenean. Eta bizkat Gabriel Arestiren oso lehengoa, ze azkenean Lauazeta hiltzen dute
Gernikan gertatu dena erakutsi nahi diolako kazetari frantses bati, ez? Beraz, ze momentu horretan kontatzen ari dira fasistak Gernika bombardada por los rojos esaten da, ez? Orduan, nola Gabriela Estik hamarkada batzuk geroago esango digun egia bat esateagatik prest dagoela bere gorputza talaketen bateko eta lauaz eta egia bat esateagatik ere hil zuten, ez? Beraz, hor sortzen den genealogia hori beti oso unkigarri egiten zait, asko gustatu zitzaidan, Polizeneren begiraden bidez poeta komandante hori ezagutzea. Ez bi gauzak izan zen, poeta izan zen, eta komandantea, ez? Eta oso idazle egia da, lauazetaren kasuan adibidez, aranismoek oso jartzen dutela zailtasun bat lauazetari lexikoki, ez? Hitz asko erabiltzen zituela berak, orduan ere berriz euskara batuarik ez zegoen, beraz, bakoitza berea sortu da zuen nolabait, ez? Eta idazletek erabaki egin behar zuen ze euskaratan idatzi, ez da? Eta orduan, berak, jasuz, behin eta berriz erortzen ari zait, eta orduan berak askotan aukeratzen dituen lexik hitzak guri askotan oso urrun geratzen zaizkigu, ez? Eta modaz pasa dira. Aranismo batzuk geratu egin dira eta beste batzuk erabat pasatu dira. Eta nik uste dut gainera batzutan bizkaitarrak ez diren euskaldune pentsatu bezakete bizkaieragatik dela, ez? Baina bizkaitarroi ere egiten zaigu arrotza, ez? Eta gehiago da, aranista izan zelako oso gainera oso zorrotza horretan, edo oso doktrina hori jarraitzen zuen bete-betean, nola baita esan da. Eta baina euskaraz idatzi diren esaldirik ederrenetarikoa ditu, Itsasora izeneko poema, Rimbaud inspiratutako poema batean ere esaten du, nire beste bere esaldi favoritoa, eriotza hor dabil maitasuna. Eta beraz, badu belarri bat oso ona, ez? Eta agertzen da gizon hunkigarri bat bere poemetan, batzutan hitz egiten duena berria ez talako gauzetaz, baina bere baitan sartzen denean, konpartitzen duena gurekin dolore oso humano bat, esaten diguna mina daukala, gaixori dagoela, ez dakila ze pasatzen zaion, nahiko lukeela maite mindu, eta alako gauza batzuk, edo hitz egiten duenean, inkluso bere aberriari buruz edo hitz egiten du baita ere modu sentikorrean eta ez dela poetan nolabait esan da, ez ditu panfletoak egiten, ez? Bere bihotza eskaintzen digu bere poesian eta hori beti da oso hunkigarria. Eta lauazetaren ondoren, eta orain benetako jakin mina zen ditzat ez esan bada beste idazlekaztu bizkaitar gazteiztar esan behar, bizkaitar bati buruz. Galdetu behar dizut, gaurko zure hirugarren eta azkena Bizenta Mogeli buruz. Bai, beste biak baino gutxiago ezagutzen dut, egia esan, baino maite dutala ere, berriro. Ez dut hartu. Ez daude bere elkarrizketarik, ez daude artikulorik. Iraganerago joan gara, ez? Hori da, 18. mendearen bukaeran jaio zelako eta ez zeuden olako gauzak. Orduan oso gutxi ezagutzen dut. Bizenta Mogel figura, emakumea. Bera bai dagoela bakarrik emakume bezala bere belaunaldi, bakarrago dago beste gerra horreko emakumeago baino, ez? Bai, zen, segurazko idatzizten zuen bakarra. Eta, bueno, bere osabaren ondoan hasi zen, bere osaba Juan Antonio Mogel zen, Pero Abarkaren egilea, eta bere biografiarea hasiera oso lotuta dago bere osabarekin. Adibidez, bere lan ezagunena da Ipuñonak, berak egin zuen Esopo idazle latindarraren euskarazko berzio bat, baino bere ondoan zegoen ere Juan Antonio Mogel. Bueno, hori Mogel osaba hiltzenean argitaratu zuen liburua, eta gero, ez dakit justo hil eta gero, baina, bueno, gero joan ezkondu zen, eta Abandora joan zen, garai hartan Abando gaur egun da Bilboko auzo bat. Udalerria zen, ez? Bai, eta oso leku kurioso, Abandon ere jaio zen. Gabriela Esti. Eta Sabino Arana, ez? Hau da, hori aztegi da, ez? Edo oso leku kuriosoa izan behar zen. Ni jakimina handia daukat hori ezagutzeko hobeto, zean bildu ziren euskaltzale batzuk, Bizenta Mogel barne. Eta zer gertatzen zenan,
Eta sentsazio daukat, han berazen bat gehiago, ez emakumea. Baina, bueno, hori ja nire desto da, egin zituen gabon kantak aldarrikatzaileak, eta batez ere nik ikusten nun gauza berri bat, eta ez dakit hain berria zen, baina aldarrikapen hori euskararen alde, ez? Egitearena. Eta Bilbo, esan nahi du gure sentsazioa baita ere da, Abando Bilbo, oso berandu nolait ingresatzen duela Bilbo euskal literaturan, ez? Eta nolabait esan da, gure literatura idatzizkoa erabat rurala izan dela 20. mendera arte. Ja. Edo 20. mende gainera oso 20. mendea sartuta egon arte, baina kasu honek erakusten digu ez. Ez dela hor daukagu hori ere ez. atipikoa dena alde horretatik, ez? Ez, bai, ilustrazio mundu horretatik etortzen zen emakume hori, joan zelan, bere ezagutza guztiarekin, segurazko asko zekien euskarari buruz, baita ere badakigu diputaziorako egin zituen itzulpenak, hau da, bazen norbait, eta bueno, hori, nik batez ere aipatu nahi nuena da, Bizenta Mugel ezkerazko lehen euskal emakume idazle izateagatik dela ezaguna, baino uste dut hori nolabait bere aurka joan dela, ez dakit. Ze askoz, emakume idazle bat, baino askoz gehiago izan zen. Titular hori eman diogu eta jazta, ez? Ja, eta ez zen bakarrik idazten zen emakume bat. Han paper garrantzitsu bat izan zuen nire ustez. Eta emakume azkarra eta aurreratuta, nire izango nuke. Bai, bere osabari buruz ez dugula esaten idazten zuen gizon bat, ez? Hori da. Hori da. Bai. Artikulos de amama hori gaindi ezin erbitzea talde horretatik, baina ordua betetzear goazenez, eta bi orain arte nolait esan da agertu zaizkigun pertsonen hartan nik azken bat agerrarazi nahiko nuke hemen gure artean, hori ere nitzat maniaia obsesioa delako. Euskal lehen esan dut batzutan iraganeko gizon eta emakumeak bihurtzen ditugula, apurra marzianizatu egiten ditugula, ez? Edo oso urrun ikusten ditugula gure gandik, ez? Baina nik eta ni deskubritu ditut geure garaikideak ziren personak, eta horren adibidea iruditzen zait adibidez Xaorena, ez? 19. mendeko mundu osoan edo Europa osoan sortu ziren erromantikoen genealogia ezin bereziago horretan sartzen zen gizon bat, dakigula bere izan zen bere eriotzean euskaldun bati eman zitzaion lehenbiziko hileta ez kristaua, hileta zibil bat egin zitzaion, herria pagaturikoa, kasetaria izan zen, idazlea izan zen, politikaria izan zen, oso persona berezia. Eta badu, ni maite mindu dintzen berarekin oraindik ere gehien, bere testotatik gehien gustatzen zaidana, berak ere Bizenta Mogele bezala 1000 kantu eta herriko poemak eta jaso zituen zoragarriak, ez? Bere poema batean dago beste esaldi glorioso bat hitz egiten du arrantzaletaz, ternuara doazenak eta esaten du, ternua eremu hotza eta arrotza. Eta zeukan oso belarri gona berak ere bai. Eta xau badu Amodioaz izeneko testu bat, nahiko nukenanik bera bezain feministak baginak gaur egun, ez? Ematen duten ponauta bat, ez dakizu generoz eta sexoz hitz egiten du modu diferentean esate baterako, ez? Eta 19. mendean. Eta testu hori, Amodioaz izeneko testu hori da, dirudienez, Parisen norbait kaseta frantsesez, hango kaseta batean argitaratutako euskaldunei buruzko gauza bati erantzun nahi dio. Eta antza, frantsesez argitaratu zen artikulu horretan esaten zen besteak beste euskaldunen kontra egiten ziren akusazio batzuk, Xaorentzat jasanezina zirenak, zein inork ezkaitu bera bezain beste maite izan. Eta horre erantzuten dio oso modu feministan, ez? Antzak gizon honek idatzezunak artikulu hori esaten zuen Euskal Herrian askotan gertatzen dela emakumeak euskaldunak suizidatu egiten ginela asko, ez maitasunaren saminagatik nolabait esan da, ez? Eta artikularen bukaeran berak esaten du, nahi badu hori pentsatu hori datzeuna, pentsa dezala, ez? Baina
plazer du hori zinez esaten du. Naiz eta Euskal Lurraldeetan suizidio bakar bat ere ikusi ez den amodio doluz 6.000 urtez geroztik. Herri honetako neskamutil gazteei egiten alzaien goresmenik ederrena da. Alegia, maitasunez suizidatzearen ideia erromantikoa ez da hain erromantikoa, eta berak proposatzen digu romantizismo berri bat nolako gauzak ez diren pasatzen. Baina bereziki, eta honekin bukatuko dut, ni maitemindu nintzen lehenbiziko testu horren, lehenbiziko parrafoarekin, ez? Eta aspaldi honetan gainera Groenlandia modan jarri denez, Groenlandiara aipatzen du, ez? Maitasunaren, amodioaz ditzen, eta maitasunaren gorazarre bat egiten du, ez? Eta irakurri nuena pentsatu nuen, badakiten menpalego ulertuko lukela zer esan nahi duen, pentsatu nuen, pues Joseba Sarroandiak ez dauka horren beste meriturik, bera baino lehen, berak sortu zen hizkuntza oniriko hori ni maitemindu duena gaztaroan, lehenengo jasau ja bazeukan, ez? Eta deskubertu nuen edertasunezko mundu bat zoragarria, ez? Parrafo horrek horrela esaten du. Ikusi bezagun zen mailataraino garen, hori, ez? Geure iraganeko persona baino batzutan karkamalagoak gu. Jainko guztietan amodioa da munduko poetek oro gehien kantatu dutena. Baditu kantariak ala Groenlandia tarretan, nola Kafretan. Iparpoloko eremu goitietan, soberaniazko hotzari horren laburra den uda darraikio. Hegaztiak datozelarik eta zenbait egunen buru, zenbait orenen buru, lili diztiranteenak sortzen direlarik lurrean, bergizan sortzen dira, sentimendurik ez dienak gizakiaren bihotzean. Iduri luke ezen eremu urrun hoietan, hegoaldeko onbegietan elur eta izotz eternalekoa den lurralde horretan, Saharako basamortuan bezain bero egiten duela noiztenka. Eta soilik horrekin, nila maitemindu egin nintzen, eta gero askoz gehiago maitemindu izan naiz, ez? Baina bereziki ideia horrekin, ez? Nola hitz egiten zuen testu honetan esaten du, Euskal Herria hemen mundu guztia edozein herritar poeta badela, zabarkeriareko poesiak egiten direla, bihotzez, basako blakarien nazio bat izan garela, hemen oso nazio sentikor bat garela, erromantikoen nazio bat garela, eta entregatu zidan nazio berri bat agertu zitzaidan eure begien aurrean, ez? Eta nik beti pentsatzen nuena literatura guztiok esan zaiguna, ez? Literatura oso urria daukagola pentsatu nuen, klaro, baina datzizko literatura urria, ez? Orkestu esan nahi, eskarenik nazio literario bat, ez? Oso, bakizu euskaldunok bazkalosten beti kantatu egiten dugula, ez? Eta oso nazio kantari bat izan gara, eskultoren eta metalgintzako langile nazio bat, eta bestetik poeten, basako golakarien, eta olerkarien, eta bertsolarien, eta poeten nazio bat, ez? Eta beraz, niretzat horrekin bukatu nahi nuen, zen niretzat inork oso ondo labur biltzen du zauk, nolatan iraganeko gizon eta emakumeek lagundu diaten niri iragana hobeto ikusten, ez? Eurek ikusi dutuan neurrian iragan hobeto ikusi dut, eta geure nolabait esan da komunidade herri nazio honen ulermen zabalago eta sakonago bat izaten, eta geure gauza on eta txar guztiekin garen moduan gehiago ikusten, ez da behiak zabaltzen lagundu diate. Eta hori izan gaur irarekin eta zuekin egin nahi nuen ariketa. Eta ordu bete esan didatenez, ordu bete eta 3 minutu daramatzadan, ez? Ez bada inor galderarik izango balu, emango diot horretarako aukera. Eta aprobetxatuko du erateko. Baina galderarik ez bada osan edo oso ondo esplikatu dugula. Besterik ez bada. Mundu honetako tormenta guztiak iraganik izango direla sinetxirik eta esperantza horrekin. Gero bukatzen den moduan bukatuko dut, beraz, esperantzazko portura iritsiko garela esaten zuen Azularrek. Mundu honetako tormenta guztiak iraganik. Beraz, espero dugu esperantzazko portua egotea hor kanpoan. Beste inor badago streaming bidez hau jarraitzen beretzeko berotasunan hori eskertzen diogu ere, bai? Hori da. Eta eskerrik asko Koldo Kulturguneari eta gonbidatu gaitu zen guztioi gaur hemen Arbasokin tardetxo bat pasatzagatik. Eta gurekin jakina. Mila esker. Azkenean ja ez dut jaso. Ostras. Oso polita da.